goizean 9:30 aldera bertaratu dira polizia, forala zein municipala eta Nafar gobernuko ordezkari batzuk, eta bueno, sartu dira etxe bizitzan, prezintatu dute etxea eta sarraia aldatu dute, orduan bertan bizitzen jendea ezin izan ditu gauza jaso, ez deus, bapateko gauza izan da eta holaxe. Bada Txantrean mugimendu okupa bat, eta bereziki etxe hau bada historikoa, zen darama 10 urte inguru, eta defendatua izan da behin baino gehiagotan, auzo elkartasunaren bidez, esan barrago jabetza Nafar gobernuarena dela, eta etxea bazera matzala 10 urte baino gehiago utxik, eta geroztik auzoko jende gaztea eta prekarioa eman izan dio erabilera, eta bertan bizi da, bizilagunen artean giro ona sortuz, etxeari bizitza ematen, eta auzokido arrunt eta obrero batzuk bezala. Badira garai bi krisialdien ondotik oso garai latzak bizitzen ari gara, eta ofentsiba diozun moduan fronte guztietan izaten dira, etxe bizitza, oinarrizko elikagaiak eta oinarrizko produktuak, argindarra, jendea kaleratzen lanetik, eta orokorrean ofentsiba integrala eta erantzuna integrala behar du ere, orduan ari dira horrelako, ez dakit, auzo herramientak edo autodefentsa sareak eratzen, jakitoki izan ditu moduan, okupa mugimendua eta beste hainbat. Jarraitu behar dela autodefentsaren bidetik eta oso elkartasunaren bidetik.